Baionako komisaldegian gizon batek bere burua entregatu du beste gizon bat hiltzagatik pauen bertan topatu du poliziak 40 urte inguruko gizon baten gorpua. Arratsaldeon ikusentzuleok, aktualitatea eta erreportajeak gure saioan eta politika arloan hemen hiriburun egin dute ikasturte politiko berriaren hasiera EH Bai eta EH Bildu alderdiek. Bertan egin duten lan bilera baten bitartez. Nazio ikuspegia lehen lerroan jartzeko premia eta Euskal Herriak dituen arrisku eta erronkei aurre egiteko subirautza azpimarratu dituzte bertan. Eta Donapaleun 500 urte bete dira Nafarroako Erresumako estatu nagusiek administrazio gorenak bertan ezarri zituztenetik. Gertaera hura gogoratzeko Nafarroa bizirik izeneko eguna antolatu dute asteburuan bertan izan daitor Zabaleta lankidea eta gaurkoan Sarako bestan ere izango gara. Ongi etorri! Baionako komisaldegian gizon batek bere burua salatu zuen bart gauean beste gizon bat hiltzeagatik. Berehala atxilotu zuten izan ere Arkemandako Paueko etxearen helbidean 40 urte inguruko gizon baten gorpua aurkitu zuten bart iluntzeko 8 aldera. Labankada zauriak zituen. Poliziak ikerketa abian jarri du gertatutakoa argitzeko. EH Bai eta EH Bilduk hiriburun egindako lan bilkura baten bitartez hasi dute ikasturte politiko berria. Uste dut garrantzitsua zela sartzuntan markatzea publikoki gure elkarlana, badu aspaldi abiatua dela, baina ez dugu beti denbora hartzen amankomunean diagnosia partekatzea eta ondoko hilabeteetako erronkei begira, trukaketa eta elkarlan horren behi emaitea. Euskal Herriak bizi dituen erronka, arrisku eta zalantzaz beteriko kontestu orokor baten aurrean, subiranotasuna eta nazio ikuspegia jarri dituzte lehen lerroan aterabide egokienak atximateko tresna direla iritzita. Frantses estatuaren kasuan krisi sozial, ekologikoa, baita demokratikoa ikusi dugu azken hilabeteetan. Frantses gobernamenduak duen gaitasun hori bere legeen inposatzeko eta horren parean proposatzen duguna abertzale independentista gisa da bertan erabakitzeko eskubide hori aldarrikatzea, berriz lehen lehoan ezartzea gu nazio bat girela, Euskal Herria dugula helburu eta eskaintza horren behi emaitea jendarteari. Zentzu horretan 25 urte beteko dituen Lizar Garazi hitzarmenak utzi zituen hainbat irakasgai baliagarriak izan daitezkela uste dute ezker independentistako agintariek. Lehenengoa, Euskal Herria nazio ikuspuntutik eraikitzen dela. Eta bigarrena, Euskal Herria eraikitzeko nazio bezala, herri bezala jokatu behar dugula. Ez dagoela alderdi bezala jokatzerik, baizik eta herri bezala jokatzerik. Eta hori da, ezker independentistak gaur egun mantentzen duen erreflexioa. Eta jarraibide horiek konkretura ekarrita Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Zuberoan ikasturte berrirako erronken artean. Elkargoa eta gero ondoko urratxe instituzionala definitzeko beharra badela eta gehiengo berri bat zuen artikulatzea, bai gehiengo sozialak karrikan baita instituzioetan, Pariseri begira hau batez mintzatzeko, gure diagnostian iduritzen zaigu, bai Euskara arloan konponbidean edo hainbat gaietan etxebizitzan adibidez, lortu ditugun aurrera pausuak aldi oro izan dira Ipar Euskal Herriak hau batez mintzatzen zuelarik Pariseren parean. Beraz, hori dugu helburu, lan metodologia markatua da, eta orain agenda partekatu horrekin garatuko dugu ondoko hilabetetan. Bizirik, gogoeta eta besta eguna egin dute Donapaleun, Zabalik elkarteak, Nabarralde fundazioak eta Hernani Errotzen taldeak antolatuta. Egun osoko egitaraua Nafarroaren erresuman Donapaleuk izan zuen garrantzia mahai gaineratzeko. Gu Zabalik elkartea eskora elkarteke bat gira. Eta hor, sartu ginen abentura hortan, Nabarralde fundaziokoak, Iruñakoak eta Hernani Errotzen lagunak etorri ziren, eta 1600ko ediktu horren inguruan antolatu genuen konferentzia egunaldi bat. Eta hor, deskubritu dugu guk ere historia, gordea izan zaigu historia hori. Eta emeki jakitun tipi, baina beti ikasten dugu. Eta hemen herriko etxearekin eta ikusi genuen Donapaleok importantzia handia izan zuela historia hortan, eta deliberatu dugu elgarrekin antolatzea egun hau. Garrantzia handia izan ere 1500
1912an hasitako konkistaren ondorioz, ia Nafarroa osoa konkistatu baitzuen Gaztelak, baina erresumak egungo Baxe Nafarroan irautea lortu zuen. Azkenean ez dira hain desberdin, lehen ta ora... 1523ko agorrilaren 28an Nafarroako estatu nagusiak Donapaleon bildu ziren eta erresumaren administrazio gorenak bertan ezarri zituzten. Erakusten dute Nafarroaren naiz eta erresumaren parte handiena galdu, erresumak jarraitzen zuela, nahi zutela jarraiki erresistentzian eta ez zuten hiltzat emaiten erresumaren geroa. Hala, hori da ospatzen duguna egun, hori 1523ko agorrilaren 28an gertatu zen Donapaulen hemen, eta hori ospatzen dugu, numait Donapaleu da Nafarroaren erresistentziaren ikur bat. 1628an Nafarroako eta Frantziako erregeak bi koroak batzeko hautua egin zuen, naiz eta erresumako estatu nagusiek ez zuten sekula ediktu hau onartu eta Frantziako iraultzak desegin zituen azken erakundeak. Populu guziek bezala, memento batez, gure instituzioak sortu ditugu, gure legeak instituzio horien bidez, gure bizimoldeak, gure hizkuntza eta gure kultura. Instituzioak kendu zaizkigu, legeak besterenak dira, mena gelditzen zaigu gure kultura eta hizkuntza, eta ikusten dugu ezin utziz ari girela, eta nahi dugula bizi. Eta nik esperantza dut, alabainan gure indar harremanaren arabera eta historiaren zirrikituek idekitzen dituzten ateen arabera berriz eskuratzen alditugula gure lege batzu eta gure instituzio batzure. Nafarroako historiaren berreskuratze lanean diardu aspaldian Nabarralde elkarteak ere, izkutatua izan dena argitaratzeko. Batetik aldarrikatzeko eta barneratzeko euskaldunok politikoki existitu izan gara historian. Gure hizkuntza euskara eduki dugu, dantzak egin ditugu, gure kultura esentu, baina gure politika ere eduki ditugu. Eta politika horrek batez ere nagusiki Nafarroa du izena, eta finan hori da euskaldunon kontzientzia politikoa berpizteko nahian, ezta? Eta hori ari garen aldarrikatzen eta gure herriaren oroimenean txertatzen, geure kontakizun bat osatzeko, ezta? Hori da pizkat helburua. Jendearen jakimina pizten jarraitzeko lanean jarraituko dute gainera Donapaleun eta gainontzeko xokoetan ere. Sarak bestetan jarraitzen du atzo egun handia izan zuten ate jokoa, aspaldiko tradizioa jendetza biltzen da Sarako plazan oraindik bizirik dagoen ohiturari eusteko. Eta atez gain, desfilea protagonista. Eta nola ez, musika eta dantza. Asteazkenera bitarte, gozatzeko aukera Saran ikusentzuleok. Irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa. Bihar arte!